Bueno, esan txutien moduen, hemen gau zuzenien, lamerako tioskotik, eta lelengoko elkarrizketatu egaz jungo gara. Ongi etorri zemongo txagu, Eider Gotxiri, Guggenheim, Urdaibai, Stop, plataformatik. Egunon, Eider. Ondo entzuten zu? Bai. Lehenengo eta behin eskerrik asko gaur geugaz egotiarren eta tartetxu bat atatiarren itxuki irratiarako. Eta, gaur apur bat esango da elkarrizketa, informal bat. Badakizu jaizetan gauz eta jaizeri buruz bai ingu berba. Lehenengo eta behin gutxu galdetu plataformieri buruz. Ia, zein je Guggenheim Urdaibai Stop plataformaren helburu nagusize eta zer gaitzi zitzi sortu zen? Da gure plataformiek helburu bakarra dako. Eta helburu da Guggenheim Urdaibai proiektue gelditzea, ez da besterik. Gure plataformiek 2023ko otsailien sortu zen, ontzek 3 urtetzu beteko doguz. Eta, plataforma zabala eta anitze da. Orden, herritar ezberdin askok sortutako plataformia da. Pospozik hauz, jentik emoten dozkun babesagaz. Eta, gure helburu lortzen dugunien, plataforma hau desagertu ingo da. Oso ondo azaldute. Eta zein diez plataformaren ustez proiektuek azkenean plataformi sortu zen zoze gaitxik ez da? Eta esango, Guggenheim Urdaibai proiektuen kontra egiteko, ez? Eta gelditzeko, esan zuen moduen. Eta zeintzu diez Guggenheim zure plataformien ustez, proiektuek dakartzen arrisku edo ondorio negatibo nagusizek, ingurumenari, gizartieri eta tokiko ekonomiari eragin aldotxo zenak, edo dago kizonek? Lehenengo eta behin esan bidogune da, proiektua bondino ez dela publiko egin, orduen hori oso esanguratzu da, horrek gauz asko gu dago esan. Proiektu bete hain onadanien eskualde batentzako, proiektu hori arrotasunez eta konfiantza guztiz degaz erakutsi bidatzo herritarrari. Ez da proiektu honen kontue izan, ez da? Proiektu honen kasuen ez da aurkeztu ondino, ez da publikue, eta horrek, zalantza asko sortuten dauz. Guk uste dugu olako proiektu batek dakon oinarreze, turistifikazio masibuen oinarritute dauela bakarrik, ez dako beste helbururik. Denpora asko darugu entzuten, zein dan proiektu honen kokapena, esan dozkuie Gerniken ingo dabila museo bat, esan dozkuie Murutan ingo dabila beste bat, esan dozkuie honetan eraikinetan zer gu dauien imini, inongo momentuen ez dugu entzun zegaz beteko dauien, zein izango dan horretan sartungo dugun kultura. Eta euskal kulturiek, gure kulturiek, ze tarte okingo dauen hemen proiektun barruen, ez da? Guk hori botatzen dugu faltan lehenengoko eta behin. Gero, proiektu hau guztiz diru publikoegaz ordainduko dan proiektu bat da. Guretzako hori oso larreze da. Kultura arrotz bat, diru publikoegaz babestu eta bultzatuko dana, inposatu egin nahi dana eskualdien, inori ez datzo ezer galdetu proiektu honen inguruen, entzute prozesu bat zabaldu dabe, entzute prozesue ez da parte hartze prozesu bet, ez dozkue galdetuko zeintzuk diren eskualderako nahi duguzen proiektuek, baizik eta proiektu honen inguruen ze iritzi dakun. Eta proiektua ezagutu barik, publiko egin barik. Ez da oso argize. Gero, zeintzuk diez kaltiek? Guretzako ingurumen aldetik, kaltiek diez oso argizek. Kontuten euki behar dugune da, Eusko Autonomia Erkidegoko biosfera reserva bakarra dela, Urdaibai. 1984tik 40 urte pasatu die, 40 urte horretan einalitzen diren ekintza ezberdin guztiz de jasangarritasunarekin esperimentatzeko eta ez diez egin. Ez diez egin, orduen hor mugarri betokin dugu, eta ez dugu mugarri hori apurtu eta aurrera egin. Zeitzik, instituzio ezberdinen artien ez talako koordinaziorik egon. Orduen hori erreala da, eta hori baloratu behar dabe herritarrak. Ingurumenan, Red Natura 2000-aren, 2000 Natura zarearen parte gara. Babes bereziko inguruneak dekoguz, 3, Artabiak, Ezegunie, eta ibaiak eta errekak. Txorientzako babes bereziko eremua da. Ramsar konbenioaren barruen, maila internazionalean, balio ekologiko itzela dakon ezegune bat. Kosta legeak orain arte babestuta edukidaban eremu bat. Konkretuki Muruetari buruz ari naz.
Bale? Murueta izango zen, biosfera erreserba baten barruen dauzen atal ezberdinetan, bihotza, nukleoa, muina. Orduen, olako leku baten, olako museo bat egitea proposatziek ez dauka ez hankarik, ez bururik. Gero esaten dozkue, momentu honetan hor astillero bat dauela, eta astillero hori ordezkatuko dauen museo hau asko sobie izango dela. Arazoa ez da bakarrik zer ordezkatuko dauan, edo ordezkatuko dauen proiektu horrek eukiko dauen tamaina eta azalera. Hori ez da arazoa. Zergaitik ez tozkue berbarik eitzen museo horretara, eraiki nahi daben museo handi edo txiki horretara, etorriko dan jente kopuruaz. Zergaitik ez tozkue horretaz berba egiten. Azkenean gu kontutan eukin behar dugune da, estuario hau dagoneko momentu honetan saturatuta dagoela. Orduan, saturazio hori proiektu honek egingo dagoena da kalte handiagoa sortu. Ez da hobetuko. Bale, orduan, ingurumenean arazoak asko dira. Gero, ekonomikoki ze ekarpen egingo dotzo gure eskualdeari, Gaztelugatzek ze ekarpen egin dotzo eskualde honeri. Ze Bermeo Gaztelugatze galdu egin dau. Eta Bermeok zer irabazi dau Gaztelugatzetik. Nik kaldera hori egingo neuke. Olako proiektuetan beti dauz irabazle batzuk. Galdera da, irabazle horren artien herria dau? Edo irabazleak dira? Pertsona konkretu batzuk, edo kate konkretu batzuk, frankizia konkretu batzuk, ni galdera hori airean izten dut. Gizartean ikusi dugu etxe bizitzarekin zelako arazoa sortu dan. Gaur egun gure gaztiek, etxe bizitzak aurkitu ezinik dabiz, ez gaztie bakarrik. Bizitzan arazoak eukida bezanak eta bizitza berri bate hasi beharrean aurkitu diren pertsonak ezin dabe etxe bizitza bat aurkitu, euren herrietan, euren bizitokizetan, eta geure lekuetatik kanpora irten behar izan dire gure gazteak. Gazte batek herri bat izten dagoenean, ez doa gaztea bakarrik. Bere kultura baten dau berarekin, familiarekiko dituen loturak eraman egiten ditu. Belaunaldien arteko haustura bat, apurketa bat hau. Eta hori kontutan oki behar da. Eta gero, ez dugu aipatu, baina kulturari honek zelako kaltea ingo dotzo. Guk uste dugu kaltea ingo dotzola. Gu gure kultura daukagu. Kanpoti datozena zer ikusten datoz. Gure kultura ikusten datoz, gu ezagutzera datoz, edo beste kultura atzerritar bat ezagutzera datoz. Bilbon daukagunarekin ez da nahiku. Eta ez daukagu aukerarik, edo ez dugu euki behar aukerarik gure kultura erakusteko kanpotik gu ezagutzera datozenei. Bueno, gure ustez horrek dira oinarriak. Gero, beste hainbat gauza aipatu ditzakegu, seguretzako proiektu honek beste hainbat puntatxo ditu. Baina, bueno, holan labur baten azaltzeko honek izango ziren. Bai, zeharka azkenien bebai ongo diez hortik gauza gehiago ez. Aipatu dozu zen ez aparte. Oso ondo eider, bazkerik asko kontuten okingu zeure hitzek, eta esan zuneri lotute, asko dinote, azkenien museu edala aukera bat eskualdie berpisteko, eta horretan badau plan bat ere bai. Zer diozue horrelako diskurtsoen aurrean, horrelako deklarazioen aurrean? Bueno, lehenengo eta behin, ez direla asko. Bale, ez dira asko. Gutxi batzuk dira. Eta usteo gero eta argi hau gelditzen ari dira, dala, gitxi batzuk direla. Badaukagu hor, entzute prozesu bat martxan, entzute prozesu horretan Agirre Lehendakari Center da agintaea daramana, prozesu honen arduri hartu dauena, eta ikusten duguna da, egin da bezan elkarrizketa ezberdinetan, gitxi direla, iritzi hori daukienak. Horregi zer esango deutziegu, museo bat egin aldala, baina museoak egiteko ere ezberdina dauzela. Zementu erabili behar dugu, eraikinak egin behar dira, edo gaur egun existitzen diren eraikinak erabili ditzakegu, eta aprobetsatu eta barruan museoak eraiki. Hori interesatzen jako gu ingeniari, hori interesatzen jako Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari, guk uste dugu ezetz. Hemen dauzena da beste interes batzuk, eta interes hori da eraikitzeko interesa. Eta hori, gure eraikinak erabiltzen badira, gaur egun abandonatuta dauzen eraikinak erabiltzen badira, hori galdu egiten da. Aukera hori galdu egiten da. Eta hori argi ikusi daiteke. Benetan interesa kulturala bada, eta museo batek, onura bat ekarri alba dio gure eskualdeari, egin museo bat. Zergaitik izan behar dago ingenia, hori nok aukeratu dau, nok erabaki dau. Zergaitik egin behar dugu eraikin berri bat, aprobetsatu dezagun ja existitzen den eraikin bat. Hori ez jak interesatzen. Orduen, guretzako hori be oso esanguratzu da. Orduen, jente horreri, nik hori esango nioke. Beste hain gauza be esan aldira, baina hori da nik uste dut argudio bat, erabili daitekena edonok errez ulertzeko.
Oso ondo, eta ez dut uste Busturialdien dagoenik herritarrik ondino ez zetuten ez dagoena proiektu hau eta plataforma hau batez be, bai irratize izan alda bidie, ez? Ba honetara helduteko, badauen non hortik entera ez dana. Eta nola parte hartu aldau herritar arrunt batek olako plataforma baten edo konkretuki honetan? Bueno, gure plataforma lehen esan duten moduen, plataforma zabala da, anitza da, hainbat koloretako jentiek hartzen dau berton parte, gazte eta nagusi, Busturialdeko jentiek eta Busturialdetik kanpoko jentiek, maila internazionalean be, hainbat ekarpen deko guz, orduen, plataforma honeri eskuba botatzeko prest dagoen edo nori nik esango nioke hurbiltzeko plataformaren gana. Zelan, sare sozialetan aurkitu algaitzue, asteburuetan hainbat herritan egoten gara, gure materiala saltzen, gure diruek iturri bakarra hause da, gaur Bermeon gauz, Arrizko bankuen inguruen gauz arratzaldeko 3 arte, orduen norbaiteke bere ekarpen txikitzoa egin nahi bada hordeko guz gure gauzatzuek salgai, eta etorri daitela gure mailetara, etorri daitela gure gana, eta seguru zeozer badeko aportatzeko guk eskuzabalik hartuko dugu. Así que bueno, eta lehen esan dugun moduan, hemen bakoitzak tantatxo bat jarri dezake eta sortuko dugun olatuak proiektu hau aurretik eramango dau. Proiektu hau ondoratu egin behar dugu, beraz, guztiak ondo etorriak eta sareetan jarraitu eta sareetan aurkitu dezakezu informazio guztia. Gure web horria ere, nik uste dut web horri interesgarria dela eta proiektu honen inguruan norbait ez zer jakin nahi badau, web horrian sartu eta informazio pila bat dago. Herritarren erantzuna ikusteko aukera paregabiek edo ezinobiek esan diez adibidez, azkeningoko 2 urteetan deitu diran manifestazioetara, ezta? Etorri dan jentie, autobusak egin dira okerezpanago Euskal Herriko txoko desberdinetatik, bertatik bebai, ez? Zuk hori ikusitze, zelan daroa, zu pertsonalki, hau guztia aurrera eramatea? Bueno, guri pertsonalki honez suposatzen dozkuna da lan asko, eta egia esan nekatuta gauz. Vale? Baina oso ilusio handiarekin jarraitzen dugu, ikusten dugu, proiektu hau ez dela egingo. Osea, gu konbentziduta gauz, proiektu hau ez dutela egingo. Zergaitik, Busturialdeak argi esan dagoelako ez dagoela nahi. Hordeko entzute prozesuen lehenengo txostena, uztailaren 23an egin zan publiko, lehenengo 500 elkarrizketen emaitza zein dan, eta jenteak argi esan dau. Muruetan ez dute olako museo bat nahi, eta proiektu honen alde agertzen diren gutxi batzuk ere esaten dutena da muruetan ez dutela nahi. Gu harago goaz, ze gure arazoa ez da Murueta, gure arazoa Busturialdea bera da. Gu maiatzaren 9an Miren Arzaiuzekin egon ginen Guggenheim Museoan bilduta, eta bera galdetu zidan, horrela esan zidan, Eider, zer iritzi eukiko zeunke proiektu hau egingo bagenu Busturialdeko beste leku batean. Eta nire erantzuna argia izan zen, Busturialdea ez dago prestatuta olako proiektu bat hartzeko. Busturialdea. Busturialdea. Beraz, plataforma honen iritziz, arazoa ez da Murueta bakarrik. Murueta ekosidio bat da. Baina Busturialdeak olako proiektu bat ezin dau hartu. Eta bueno, gure iritzia hori da. Gonbidatzen ditugu herritarrak, bai aldeko iritzia daukienak eta bai kontrakoa, segun nahi duguna da jentea zintzotasunez joatea eta entzute prozesu honetan parte hartzea. Guretzako entzute prozesu hau ez da demokratikoa, argi dau, ez da prozesu parte hartzaile bat, esan digute ez dela loteslea izango, eta esan digute baita be, prozesu honek irauten dauen bitartien jarraituko dutela administrazioan legeak aldatzen, ze legeak aldatzen ari dira. Alan dabe, guk erabaki dugu prozesu honetan parte hartzea, zergaitik, guk konbentzituta gauzelako, zein dan herriaren iritzia. Gernika bete dugu 2 aldiz. Lehenengo urtean bete ingendun, baina 2. urtean kolapsatu egin gendun. Orden, guk ez daukagu inongo beldurrik olako prozesuetan parte hartzeko. Gure burua oso ziur gaude, Busturialdearen iritzia oso ziur gaude. Beraz, ipini ditzatela martxan nahi dituzten prozesu guztiak, hor egongo gara, parte hartuko dugu, errespetuz. Baina gero eskatzen duguna da errespetu berdina, jenteak esan duenarekiko. Eta hori da ikusiko duguna. Abenduan amaitzen da prozesu hau, urtarrian egingo dute publiko azkenengo iritzia, eta ikusko dugu zein dan horren aurrean instituzioek duten adierazteko era. Eta, Eider,
nik argiokin jo lehenengoko momentutik bai oso garrantzitsua izan dela zuentzat, plataformaren txat, jendie, lehenengo eta behin informatute egotie egoerari buruz, ez? Eta horren aurrien eman dozuie txarlak, itxaldizek, eta Euskal Herri osotik esango lekidot, eta igual, incluso kanpotik ere bai, YouTubetik eta horrela ere, beste bide batzutik ere ikusteko aukera be bai badau, ezta? Bai, a ber, 123 hitzaldi eman doguz. Irailaren 25ean egongo gara, guretzako harrigarria da, baina irailaren 25ean egongo gara Gasteizen. Eta noren eskutik? Gasteizko diozesiaren eskutik. Eleizaren eskutik egongo gara Gasteizen. Bueno, kontatuko diegu, kontatu beharreko guztia. Oso ondo, Eider. Joe, bueno, ikusten da proiektuek, badako laso zeratzien, ez da? Eta, hortxe jarraitzeko asmuegaz zauziela ere, orain momentu honetan esan dozue, eta zeintzuk diez urrengo pausuek edo zerbait dago zehaztuta, edo zauzi itxaroten igual? Bueno, jente asko galdetzen dozku, urrian manifestaziorik egongo dan. Ez egongo manifestaziorik errespetua gaitik. Zergaitik, entzute prozesu baten parte hartzea erabaki dugulako. Orden, entzute prozesu hori urtarrilean amaituko bada, guk itxaron egingo dugu urtarrilean zer datorren ikusteko. Oin, ematen duten iritziaren arabera, horra agertzen diren emaitzen arabera egiten duten irakurketa, horrek ekarriko dien manifestazioa ikaragarria izango da. Beraz, ondo pentsatu beharko dute, entzute prozesu horretatik zelako irakurketa egiten duten. Beraz, urrian ez dugu manifestaziorik egingo, baina adi egon daitela jentea, ze horren arabera urtarrilean edo otsailean zerbait egon daiteke, emango dugu honen berri, baina zerbait egon daiteke. Eta aprobetxatu hemen gauzela, urrian bai egongo da manifestazioa Bilbon zu fluvialaren kontra. Eta uste dugu proiektu horreri be lagundu egin behar zaiola. Lan asko egiten ari diran lagunak dira, eta lagundu egin behar zaie, guri ere beraiek askotan lagundu diguten moduan. Eta momentuz, entzute prozesuaren amaierari itxarongo diogu errespetuz. Eta gerokoak. Tarte honetan, datorren astean, prentzaurreko bat emango dugu, prentzaurreko garrantzitsua izango da, EH1 emango dugu, eta zientzilarien eskutik dator. Entzun dezagun, zer dinoten Euskal Herriko estatuko eta nazioarteko zientzilarizek. Guk batu ditugu hainbat eta hainbat sinadura proiektu honen kontra. Ez edonolako zientzilarizek, zeni be kimikarianaz, ez. Ezkabiz esaten ikasketaz zientzilariak garenok, baizik eta ikerketa munduan momentu honetan aktiboan dabiltzan zientzilariak. Proiektu honen kontra argi eta zuzen agertzen diren zientzilariak. Unibertsitatean emango dugu prentzaurreko hori, eta ostegunean, ze horretorriko da berri poli bat, uste dut. Di egongo gara, zure hitzeke jasoko duguz, eta gu hemen gauze guzuien arako. Orain, aipatu dozunen arire, saretxie oso garrantzitsua izango da horrelako plataformatan, ezta? Bai, plataforma honek ja badauka bere egitura, eta oso harro gauz, aurten lortu izan dugu, herri sare bat sortzea. Eta Busturialdeak dekozan 21 herrizetan, arduradunak, taldeak eratu dira, eta oso pozik gauz, azkenean ikusi duguna saretxe hori posible izan dela. Eta, ikusten dugu gero eta jente gehiago dagola prest, bere tantatxoa jartzeko proiektu honen kontra, eta, guretzako hori postasune itzela da. Ikusten dugu gure lanak badaukala horre etekin bat, eta, postu egiten gaitu. Nekatuta gauz, baina egia esan oso pozik eta gero eta posago. Oso ondo. Orain, geizeri seriotasun oso ekendu bari, baina irrati zeri buruz zengu bat, tartetxo batez. Zelan ikusten zu irrati proposamen barri hau, itxuk irrati proposamen barri hau, pertsona moduen eta plataforma moduen? Ni asko postunaz, egiz esan, pertsonalki asko postunaz, ikusi dutenien berriro itzuk irratia martzan jartzen dela. Uste dut, herrizek beharrezko edauan proiektu bat dela. Kontuten euki behar dugu gaur egun hainbat komunikabide dauzela, komunikabideak irratizek, telebistak, sariek,
Baina normalian olako gauza lokalei buruz ez da berbarik egiten. Eta herrietan jente asko dau, bere herrian zer gertatzen danaz enteratzen ez dana. Orden, olako irratiak nik uste dut kanpokoari be heltzen deutzie, baina hemengoa da azkenien gehien mugitzen dutena, eta nik uste dut herritarrak bere herrian gertatzen danaz jakitun egotie dela beharrezkoe. Orden, ni alde horretatik asko postunaz. Gero, uste dut euskerari be bultzada bat emango dotzala herrizen, eta, bueno, uste dut proiektu hau martzan jartzie, gauza interesgarriz eta garrantzitsua dela. Eta gaur bat batien topa gara, bai pentsazu okin zuden poria pentsateko proposamenik edo irratireko? Oin bakizu iraien zier gauzela proposamenak, ideiak eta, bueno, danataikuek batuten, informazioe gehien bat herritarretatik etorritako ez izanien, eta, ia bota, gamendako zeukeri zeurie botateko. Bai, nik irratizetaz eta ez dakote idea askorik, irakaslienaz. Bai, uste dute bai emoten dagoela ulako gauzek aukerie, herrizen martzan dauzen eremu ezberdinak lantzeko, ez da? Eta, gure kontua adibidez, borroka kontu bat da, ingurumenarekin lotute, orduen, atal ezberdinak lantzen diren programak ere egon aldira, ez da? Orduen, uste dut gaur egun oso esanguratsuak dira mugimendu feminista adibidez, ingurumenare gazlotutako arazuek, orduen, ez dakit, baina proiektu horrek euren tartetzu eukitea zuen programazioaren barruen, aukera polit bat izan alda, herria jakitun egoteko momentu guztietan, edo dinot eguneratuta egoteko gertatzen ari diren kontuetaz, ezta? Eta, uste dute hori izan aldala gero euskerientzako be tartetzuek egotie, eta euskera bultzatuteko tartiek egotie be interesgarrez eta politze izango lekide. Eta, gero profesionalak erabaki beharko da bezelan ze eduki emone programiri, bai, uste dut aukera asko eukiko dozu ezala, eta zeu epe ideia asko eukiko dozu ezala. Bai, Dergotxi, eskerrik asko, benetan, placer bat izan da gau zeugazo lasaldi txiki hau okitzie, eta ametik aurrera be, topako gara gehizautan, okingu zer esan, eta adiongo gara eguenako prentxaurreko horretara, eguenan, ez da? Eguenan, bai. Eskerrik asko, eta hurren gora, eta Mila esker. Dergotxi, Guggenheim Urdaibai, plataformatik, Susanien gauz. Mila esker.